Badakigu nortzuk diren zure heriotzaren arduradun politikoa. Guardia Civila, PSOE alderdia eta horren gainetik Espainiako estatua bera dira zurekin egin zirenagatik goiz ala berandu kontuak eman beharko dituztera. Egia, aitortza, erreparazioa eta berriz gertatuko ez denaren bermea behar dugu gure animoa lasaitu eta etorkizuna eraikitzeko indarra hartzeko. Gaur egindako omenaldia gugarenez lotzen gara beste guztiei egiaren beharra baritzatela gu bezala. Guri gertatu zaiguna, hainbeste daude gertatu zaiona. Pentsa zazue ez dugu ahazten beraieri ere. Ahotsa.info